oso zaila zaigu haurren kontrako biolentzia hitz egitea, gurean ere, Eta ez naiz bakarrikari biolentzia fisikoaz, kalean ikusten baldin badugu, guraso batek ipurdiko bat ematen diola ume bati, esaten dugu, bueno, etxe hortan hala egiten dira gauzak, ez da? Ez. Ikusten baldin badugu gizon batek zaplastiko bat ematen diola emakume bati, ez genuke esango etxe horretan hala egiten direnik gauzak. Berehala ikusiko genuke biolentzia dela, eta biolentzia mota guztiak onartezinak direla. Haurren kasuan ez da hori gertatzen. Eta ja mutur-muturera baldin bagoaz, biolentzia sexualaren kasuan adibidez, ez dakigu. Ez dakigu zer gertatzen den, oso ezkutuan gordetzen den arazo bata, ez da hitz egiten horretaz, gizarte modura ez gaude prest, edo ez gaude prestatuta, egoera horri aurre egiteko. Oso deseroso egiten zaigu, mingarri egiten zaigu, nik esango nuke pertsona gehienoi ulertezin egiten zaigula, baino gertatzen da